Arratsaldeon, así es, bueno, todo el mundo en la soca está feliz con tanta afluencia, bueno, y hay que... Ba, 80ko hamarkadan edo 2000garren urtean edo Ane Zabalagaz batera etortzen ginean, Durangoko azokara, eta orduan goratzen dut, Radio Euskadin bertan esan ziutela, eskata estakeria zala, eta zetako handik, zuzeneko saioak egin, eta gazteleraz egiten badugu ere Euskal mundua erakusteko, edo euskarazko mundua, erakusteko gure entzulei ere, Ni beti jartzen duan adibidea gure aitarena da, Gure aita ez da euskal hiztuna, guk denok, anaiok eta amak eta euskeraz hitz egin arren etxean, berak ez dau euskaraz berbaiten, baina bada euskaltzalea, Orduan, halako jendeak ere, gure berri, eduki behar da, zelan ez? Niri asko gustatzen zait, jakina, aurten esplikatu behar duzu pixka bat zein den uzta, euskal kulturaren uzta, eta zoragarria da, Ikustea zenbat gauza dagoen. Baina gero, polita da baitere iraganera joatea eta oroitzapenak eta ekartzea zebetira oso lagungarriak, ezta? Ze mundu guztia dauka bere Durango, mundu guztiak izan du esperientzia bat, hemen ia koratzen naiz, 80ko hamarkadan nola etorri nintzen kuadrillakoekin eta nola garai hartan oso modan zegoen taldea, oraindik ere segitzen duena, balerdi, eta denok erosi genituen balerdiren pina, kamisetak, oso gogoan daukat hori. Eta oso gogoan daukat, handik urte batzuetara nola etorri nintzen Durangora, eta Bernardo Atxaga ikusi nuen errezitaldi literario musikal bat osatzen ostrukaren inguruan, eta oso gogoan daukat hori, ezta? Horitzapen asko dira, eta horitzapenek ere egiten dute gure Durango, ezta? Gaur etortzeko aukera izan dugu lanera, buelta txiki bat eman ahal izan dugu gehiago ez, baina okerrez baldi emanago larun baterako daukagu plana, larun goizean etortzeko eta buelta lasai bat emateko, eta ikusteko, ez daukat egia esan momentuz ezer zehazki buruan, orduan ikusiko dut, zerbait eroriko da seguru, zerbait ederra eroriko da, eta, bueno, esan behar dut ez dudala sekula hemen hola Esan behar nuen, enola segula parrandarik egin hemen, baina hori gezurra zen. Hemen parranda egin izan dut, bat eta ederra egin nuen gainera, baina, bueno, normalean hemen barruan ibiltzen naiz eta hori izaten da hemen nire plana. Etorri ginen lehendabiziko urtean, pandemia urtean zen, Durango berezi hori izan zen, eta lehendabiziko Durango hori izan zen oso berezia. Oso desberdina da, erostera etorri eta zure idoloak edo erreferenteekin salerosteko momentu horretako tratua edota zuk irratitik ezagutu dituzun horiek. Modu berezian, ze gehienak bideo bidez ezagutu genituen, ez ginen presentzialki egon, horiek aurrez aurre ikusi.